testuinguru batean jarri behar da kontua, ezta? Rosa komando batean ibilita, espetxean 25 urtez egona da. Eta Mikel da, nolabait Rosak hartu zuen bide hura, babestu zuen sektore soziopolitikoaren ordezkari bat. Eta Mikel ja, instalatuta dago, erakundeetan. Hor planteatzen dena da, bi ikuspegin arteko talka. Batetik, Rosak oraindik mantentzen duen idealismo bat, idealismo bat zeinak esaten duen politika gauzak aldatzeko erabili behar dela, gauzak aldatzeko tresna, gustatzen ez zaigun egoera bat iraultzeko balio behar duela, zerbaiterako balio izatekotan. Eta Mikel da berriz, nolabait status quo menderatu bat ja onartu duen sektorea. Eta orduan, bere bulegotik, Rosa bezalako jende, oraindik ere iraultzaile, idealista eta gauza horietan sinesten den hori, gerarazi eta geldiarazi nahi duena. Talka hori planteatzen da hor. Eta nolabait, Rosak gogor egiten dio, jende honi aurre, azken batean, menderatuta dagoen herri batean, esatea, hau da dagoena, edo egin litekena soilik egin behar da, edo posibilismoak bakarri balio du politikan, edo real politika hau da. Hori azken batean da politikaren ukapena. Zen menderatua dagoenan herri bat, bere menderatzaileak esaten di hori, ez. Zu egin dezakezu politika, baina soilik legearen barruan, haien legearen barruan, konstituzioaren barruan soilik. Hori planteatzea herri batean da, herri horren asimilaziorako bidea zabaltzea, eta hori, benetan aldatu nahi lukeen jende guztia, paralizatzea. Axioma zahar bat bada politikan, ez esaten duena, zuk zure lege propioak ez baituzu sortzen, bitziko zara, beste sortutako legeen mende. Eta hori da, hor planteatzen da nauzia, eta gaur egun ere Euskal Herrian plantatzen ari dena, baina beti plantatu izan dena. Ze frankismoaren garaian ere esaten zen, ez hau da egoera dagoena, ezin da euskaraz kantatu, ezin da euskara erakutsi, ezin da antzerki egin euskaraz, ezin da politikan hauin beste, hau da egoera. Baina orduan ere jendea saiatu zen, politikan bidez eta herria dinamizatuz, saiatu zen horri buelta ematen. Orduan jendeak ez zuen posibilismo politikoan sinesten, baizik da iraultzan. Orain gertatzen daia, iraultzan ez duela. Ia inor sinesten eta posibilismo politikoa azken batean herri baten suizidioaren beste izen bada. Posibilismoa esatea da, zuk ezin duzu atera marko honetatik, eta gu dauzkau bi konstituzio, frantsesa eta espainola, euskaldun bezala. Eta hori da, nobelan planteatzen den gai nagusietako bat.